Kaixo, ni Ander Larruzea naz, Barakaldoko jokalarize. Hauxe da gure aste honetako protagonista. 20 urteko Gernikarra da Ander Larruzea. Futbolarekiko zaletasuna erraietaraino dauka sartua. Aurten abentura berri batean murgildua da. Lezaman urte batzuk eman ondotik, Barakaldoko koloreak defendatzen dabil asteburuero. Ezberdine, nik oin arte bizitena, baina ezberdine, da ondo nitzako esperientzi politxe, eta ikesten gitxik egunero. Aldaketa handia izan da. Lehen bere alboan Lezamako Futbol Unibertsitateko gazteak zeuzkalagun. Samamesen debuta egite helburu zutenak. Orain berriz Lasesarre futbolaren lantegia da. Egunero gogor egin behar da lan ogie irabazteko. Asko ari da oinak lurrean dituela ikasten. Transmititzun esperientzize, hori nahi ikesten. Diferenti da, egoti igual Bilbao Atletiken, da zure daeko batek ze mongotxu. Zudueko zuen iguala, baina ja, 30 urteko pertsona batek berak bizitakoa motetxu da hori irabazitzu. Aurtengoan gainera ezkerraldeko talde askotxo ari da sufritzen. Infernuko sua indarra hartzen ari zaie eta astero final bat jokatzen ari dira. Utsak garesti ordain daitezke. Bilbao Atletiken zauzpentsetan gora jogoteko, da Barakaldon edo zein momentuen entrenagalde gogota, resultau beri behire dauz, eta zu resultau honak gauzak zen, entrenatzaile botengo dabe da barrizek orko dabe. Ikaste prozesuan dagoela aipatu dugu lehen, eta ezin antz genezake Anderrek baloiari ostikoak emateaz gain, kuadernoari eta apuntei ere astindu ematen diela. Informatika ikasketak egiten ari da Deustuko Unibertsitatean. Astean formula matematikoak izan ohi ditu bere arbela partikularrean. Urte berri hasi dela aprobetxatuz, Gernikarrari bai taldearentzat baita berarentzat ere, ze helburu nahi eta desira dauzkan galdetu diogu. Lehenengo helburu 45 puntura heldu, da nik uste 45 puntuaz ja hortik urtengo garela. Jugadore moduen hobetu, eta ia ontxe bigarren behe mailan hau da ia gora gual baten bota neuk, neure personalmentien. Hauxe duzu Ander Larruzea, bihotza zuri gorri dauka, baina bestelako elastiko bat defendatzen du. Aurtengoan Maltako gorrak igo beharren izango da, baina ziur egingo duela lan. Bere kirol bizitzako une garrantzitsua heltze bidean dagoen honetan, erregentzako karta egiten utzi dugu. Ea ekialde hurbileko hirukoak nahiak betearazten dizkion.